Ni hasingo naiz. Etxe bakoitzan jarraibide bat egongoa nana txikitzeko eta ez dakit. Hemen burueken du eta gero ba laurden bat itxa erabaki du. Eta beste batzu badukate ananak mosteko beste modua dela holan. Eta zabaldu. Zuzkorra dau, eh? Eh? Listo. Gatu zarete zein den teknika, ez? Ba ez pa. Untxia ibeda. Nei ez aserretu azi. Eta, oh, bueno, gugoin anana eta erremolatxa erabiliko ditugu, hau gozaltzeko bitkaina da, eh? Baina beste edozein fruta ere bila dugu. Eh? Sasoiko edozein fruta xamurra dagoena, platano batzuk, edo... Hori da, edo beharran arabera, ez? Batzutan izaten da, bueno, ba, hauen behar du burni, hauen behar du ez dakiz, errora, abitxun batek edo gola bazabiltzete, gomendioekin, ba. Ezan, jaio, ezan eta kontuatu, erdiko txortena zuek latan eta erosten dituzunean bakizuek borobil bat daukala erdian ananak, ez? Hori izaten da, erdian daukan, utzia zu anana bat, erdia, aio, holan, eta hemen ikusten da ondo. Erdiko hau, jan alda, baina oso gogorra da, oso aritzu, orduen, daukate katxarra bat holan sartzen dena hemendik, eta borobilen, hau, erdi hau, trokotxau, erdiko hau, kendu iten dio. Eta gu bestela egingo genuena, ba jaionekin duena hartu, hemendik horrela moztu, hartatu, lan, pst, eta hau kendu gaineko. Eh? Hemen, bueno, behin baino gehiago eta nindo, ba, o teknika bat olan, hemendik moztu, eta itxasontzi moduen alde batea eta beste batea. Ta... Ah, bai. Ingo du, nik, usten diazu temporada. Bai. Hau joango naiz, mozte mono, ananak ingoaz? Jaione, ez aztu botatzea remolatxe baita. Bagizu, kirolariok, erremolatxa behar dugula. Ba, kirolariok erremolatxa zukutan eta hola entxaladan edo dena delako aiateaz gain, bai. Jakin behar zenukete, bai. Erremolatxaren tinta, pigmentua, beste gauza askoretarako erabiltzen dela. Adibidez? Ba, nabari da pixka tono ironikoa, ez? Zigor. Adibidez? Ah. Ba, adibidez, egaluze edo atunari kolore hori nabarmintzeko edo kolorea mateko. Trampaiteko alegia? Bueno, ba, nahi duzun bezala, esan edo hartu, bai, altxatzeko edo esan genezake, bai, egi esan hori, eta gero aragikin ere, bai, aragixetukin, eta, bueno, ba, pixkat hortarako erabiltzen da. Ni beste bat bakit. Esan. Pasta gurria egiteko. Ni beste bat bakit. Zein? Hamburguesa vegetarianoak edo veganoak itxeko, kolore hori emateko, asko erabiltzen da, xerra pare bat sartu, hau da, zuek itxen duzunen zereal bat, lekale bat edo olakoa sartzen diozunen oinarri gisa, botatzen aldizkiozue erremolatxa zati batzuk eta kolore arroxa bezala hartzen do. Gero zartakein frijitzeko garaien ilundu itxen da eta benetan... Ni beste badakit? Itxoin zure txan da! Benetan, ba hori, kolorea iluntzen zaio eta... Humus la rosa egiteko. Egitan hume bezala, en fin. Bueno. Beste badakit. Esan. Bere hortan jateko. Bizkotxo gorria. Zer gehiago? Betxo, ze bolitza, Pilar Monika. Hau, hartzen duzu horrela, atatzen duzu, eh? Kustezu eta bakoitzak bere puxetat hartzen du lan. Eta bolitza behatzen da. Ez duzuen entzako ezaetena geratu, nola da, bitu. Trokotxa gogorra, hau da, klok. Sartu laban hemendik. Ona da, bestalde arte guztia ezein, eh? Gero, bestaldetik sartu. Tak. Eta hon arte. Eta hon, gainean sartu. Bat, bi, iru, lau, teknika ez da nahiko txenteroa esaten dena? Zei. Bueno, ni nerakin zuzatzen. Ez aldatu gai ez, jaione, remolatxakin egin zinen, segi jau. Bere hortan indateke irabiaki hau. Baina pixka gozatu dezakegu, ba, jogur batekin. Smoothie. Smoothie hau, esne pixkat, sartu diezaiokegu, esne fresko bat, edo kasu honetan, ba, jogur bat ere, bai. Bakoitzak nahi duen bezala. Bai, horrega, beste krematxo. Eta azido puntu hori ere, bai, Ba, eta. Eta, bueno, eta...
Eta barazki jalea dinentzako, eta, bueno, ba, proteinak sartzeko beste moduak, ez? Barazki. Bueno, barazki, ez veganoentzako, eh? Veganoentzako ez. Baina, kremastxu puntu ematetik aparte, ba, bueno, beti saporiak eta... Hoi da, txorrota da txiki bat, eta, bueno, ba, listo. Emango diogu, eta, bueno, denbora joaten naizaigu, ez dakit... Bai, guk, hone, esan dakoa? Faltako zaizkio, 8 minutu, ero. Hori. Ni zaratateatzea noa, esan beharrekoa zeatu eta bultatuko gara. Bai, venga. Haberse kolore hartzen dut. Hoi pixanaka, jongo dier danak nazten. Ez sartu, ez sartu. Ah, uste no sartzen bartzen dula. Likido pixarri. Ze karakterra dukan horre, jaione. Dena kutsatzea. Ze kolore polita, eh? Baina egia da, erremolatxak, jokupilak, oza, gozatzeaz aparte, eta goxua egotetik aparte, zukaldean dana gozo ikusgarri egiten du. Eta holako, edalontzi ez daukasunetzeko, a ber, beti inalduzue, gure betiko turmixakin, eh, hartu? Hartu dik, miin, baina, bueno, telebistan gaude, bakizue, itxura. Vigilia ipatu duzu, esan da, jartzen edo, oi, vigiliako. Hau, makai hau pixatekin. Eta vigilerako litzateke hori, bakaiukin? Makaiabakin bai. Ba, nahi dut esan, makaiabakin bego, zua. Eta ina, den esan dugu, hau pixat urdai azpiko pixatekin da hori. Ba, bai, urdai azpiko pixatekin gozua, baina makaiau pixatekin ere? Jo, bikaina. Ba, bai, martxoa estreinatzeko, ba, errezeta paregabea daukegu hemen, ez? Eta hemen daukago, batzutan eskatzen digutela, errezeta, eta bat, veganoa. Hau, hori da. Bigarren ez, postre ez, noski? Baina, bueno, babak, kataloinar, bau freskoak, kataloinarrerara, txak, goi baina korrezeta, koloretsua eta goxua. Hemen 2.0 nahi izan ezkero, bakizu alden esan dizu dana. Artu eta banan-banan, zuritzen jun ale guztiak. Eta hori, ja bai dala, eta guen, dastatzeko garai iritsi da. Gogorra, eh? Bai, bai, nahiko gogorra. Iaz, garai hontan hobeki geunden. Oraindik ere esan dezakegu hori. Hemendik 10 egun eta ez ordea. Etxe askotan. Gu Menorkako bidaia prestatzen egin. Menorkan harrapatu egin joen gure. Ara. Jo. Menorka aipatuta, eh? Kataluniako errealde. Ba, ez ez ukasunik egin, urdaiz bikoekin 0.0, 0.0, hola nere, bikaina da. Da ni bigarrenak ino, postreak ino, eh?